Gaur bukatuko da Donostiako 70. zinemaldia. Egun hauetan ikusi eta komentatu ditugu sail ofizialeko lehiaketan zeuden filmak, eta esango nuke bereziki azken egunetan beste maila bat hartu dela lehiaketak eta lan borobilagoak ikusi ditugula. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Pelikulekin jolasten hasita uste dut egin daitezkela lotura batzuk gaien, egoeren eta mozio bizualen inguruan. Adibidez, Alberto Rodriguezen Modelo 77 eta Marian Matiasen Runnerren zapaten irudiak hartzen du pertsonaientzat esan nahi berezi bat, eta bi pelikuletan dago xetasun plano bat zapata batzuena, hola, oso simbolismo handia daukana edo Los Reyes del Mundoko zaldi zuriak eta Resten Aflibeteko zaldi beltzek hartzen duten esanaia, personaia batzuentza zaldi zuriak esperantza irudikatzen duenean eta bestean beltzak eriotza. Edo Jon Sansuren Woke Up pelikulan zinemagileari proposatzen diote momentu batean pelikula bat egiteko Txinako eleberri bat moldatuta. Eta sale ofizialean badago beste pelikula bat Wang Chao-ren Kung-Shu dena eleberri baten moldaketa. Eta orduan zinemak irekitzen dituen mundu posible egitako batean izan liteke Jon Sansuren pelikulako protagonistak zuzendutako pelikula bat. Era berean Kung-Shu hortan kontatzen da emakume baten bizitza pixkat zentratuta hiru gizonekin dituen harremanetan, eta horrek bere isla eduki lezake Jaime Rosalesen Girasole Silvestresekin, edo Genki Kawamuraren Hiaka pelikulan eguzki lore batek hartzen du elementu importantea pelikulako momentu batean, eta Jaime Rosalesen pelikulan izenburuarekin ere egin daiteke harreman bat. Edo konparazio bat egin daiteke zer esan nahi duen Parisek Christophe Nogueren Lelizian pelikulako protagonistarentzat, eta zer Madrilek Fernando Francoren La Consagración de la Primaverako protagonistarentzat, eta ze garrantzia daukan hiriak bakoitzaren esplorazioan, bere buruaren esplorazioan eta bere sexualitatearen esplorazioan. Amatasuna pelikula asko landu dute eta dolua ere bai, eta adibidez Lelizianeko protagonistak dena erraietatik bizitun nerabe batek dolua bizitun modu batera, eta Resten Aflibeteko familia eskandinaviarrak askoz ere modu neurtuago batean bizi duena. Ez dakit, lotura tontuak izan daitezke, baina uste dut aste oso bat pasatuta pelikulen burbuila honetan, azkenean sortzen diela olako errima polit batzuk. Orokorran esango nuke sail ofiziala balekoa izan dela oso ona baino gehiago. Baina hala ere iruditzen zait aipatzeko modukoa dela estilo batzuk. Pelikulak gehiago edo gutxiago gustatu, egon direlako estilo batzuk, estilo ulertuta begirada berezia bezala, filmak berezi egin dituztenak. Adibidez, Jon Sansuren zinema estilo hutsa da, bere plano luzeekin eta narrazioaren denboraekin egiten dituen puzle horiekin, edo Jaime Rosalesena ere bai, nola bere pelikularen egitura erabiltzen duen aldiro zerbait berria proposatzeko, edo Fernando Francorena La Consagración de la Primaveran, bere ze zehatz eta ze zintzo kontatzen duen dena, eta gainera horrek uste dugu estilo baten aldaketa. Aurreko lanekin konparatuta jo duelako erabat humanismora oraingoan, eta uste dut Rosalesek ere bere begirada pixkat epeldu dela edo ez dela lehen bezain hotza behintzat. Estilo interesgarria lortu du baita ere Laura Morak Los Reyes del Mundo pelikulan, da izan delako nazteko Kolombiako lurren jabetzari buruzko historio bat pasarte oniriko eta trascendental batzuekin, edo interesgarria Marco Martinsek egin duena Great Yarmouth pelikulan irudien bidez lortu delako atmosfera zikin eta ilun eta gordin bat irudikatzea. Edo Pilar Palomerok nola lortu duen alik eta naturaltasuna handiena islatzea La Maternal pelikulan. Hala ere uste dut, olako zinemaldi bateko pelikulak ikustaren suertea handiena dela
begirada berriak ezagutzea aurreko hiek gehiago edo gutxiago aurretik ezagutzen genituelako. Eta poza handia da ikustea, adibidez, Marian Matiasek runnerren bere opera prima nola lortu den enkuadratzen eta komposizioen bidez osatzea mundu soberezi bat, edo Frel Petersenek Resten Afliudeten horietzen bere lehenengo pelikula, baino zinema gile ez ezaguna zen, iretza bintzat. Pelikula hortan nola lortu duen modu oso eraginkorrean erabiltzea eta modu oso neurtuan gidoia eta zuzendaritza. Eta ezin aipatu gabe utzi Mikel Gurrearen zuro opera prima. Interesgarria delako, batez ere irudien bidez nola lortu duen iristea giro batera, tonu batera eta erritmo batera. Sarien pronostikorik ez dut egingo, ez ditudalako ezagutzen epaimahaikideak, ez haien kriterioak. Niretzat sale ofizialeko bi pelikula borobilenak dira Jon Sansuren Woke Up eta Fernando Francoren La Consagración de la Primavera, baina haien iritziak nire iritziarekin bat egiten badu ondo eta bestela ere bai. Hala ere bai aipatuko ditut lehen esandako ez gain, nabarmentzea merezi duten beste gauza batzuk sarien kategoriekin lotuta. Adibidez, Genki Kawamuraren Jiakak badauka argazki interesgarri bat, irudien testura interesgarria lortzen ditula uste dut, Kong Xiuk ere bai, Wang Chaoren pelikulak oso argi berezia dauka, eta batez ere aktore protagonista batzun lana da aipatzeko. Adibidez, Ana Castillok Girasole Silvestresen gidoiaren momentu ahulenetan ere lortzen du bere pertsonaiari ematea beste konplexutasun bat. Valeria Sorollak ere La Consagración de la Primavera, ezat ikusgarria da, nola keinu gutxi batzukin lortzen duen berehala ulertzea ikusleak nondi datorren, ze mundutatik eta ze girotatik datorren, eta nondi datozen zurruntasun batzuk. Zu interesgarria da baita ere, Beatriz Batardaren lana Grey Diar mauzen, zenbat kontraesan gorpuzten dituen, eta nahiz eta ezten protagonista rola, Juliette Binochek Lelizianen egiten duena protagonistaren amaren rolean iruditzen zait agertzen den aldiro pelikulari beste dimentsio bat ematen diola. Ba, mendik aurrera ikusiko ze gertatzen den, sariak gaur gauean emango dituzte, 9etatik aurrera, eta guk momentuko informazio osoa emango dugu berria.eusen. Eskerrik asko, eta jo!